Kaixo, zemuz geha. Patxi Zabaletak independentean atea du artikulu bat, o independenteko atea jo artikulu bat, lekuko jotan atea da, baina da, euskararen estrategia du izenburua. Eta zer egin galdetzen du, ez? Ikusten nahi geha, epaitegi eta ematen dien kontuetan euskararen arazuek edo zangoen duke, Komisiones Obreras eta UGT-en konplizitatearekin esaten du beak ez haidie, espen batzuk ertetzen benetan ez dienak euskerien lagungarri izangoan duke ez. Erderi eta euskerie neurri berdinen jartzen baitugu, jende batek nabarmen esango erderien ekudek, euskeri nabe egitzentzak, baina guk erdera zingo dago dena. Eta hori, jokabide arrunte da, dabilena gizarte bat osagarrien bere burua aurrera ateatzen. Eta beste neurri baten ere gu, euskaldunok, gure burua ateatzen bakarrik aigean ez aspaldi honetan, gure herrien alde gaudela esanez, baita ere baliatzen gea kontu askotaz aurrerako je baldie bezala. Baina azken baten, esan edet, internazionalismo kontuek ez dakize eta olako kontu gendeta egia alamuz, ez gea, nik ikusten dut, ez gea la entera hori ditzen gure Euskal Herrien nola dago mundue. Eta neurri baten ez da ikusten geuri ze gertatzen ari zaigun, eta gertatzen ari da euskeraz ezer ez daule berko bizitzeko. Orduan, espaldin bada ber bizitzeko euskeraz ez dago itzengo dugu, ez? Eta hori, unibertsitateak eta ja zabatuta dauke, nola oso zientzilari dien eta zientifikoak egiten duten dana, eta gaina herriak sinistu egiten du, euskerie eta hizkuntzei buruzko kontu ez dik bat garantzitsuk. Guztiz, hori da inazokari bat bezala, beste kontu asko dauden bezala. Eta unibertsitate bihurtute dago, unibertsitate ez jakintasunen leku bat, jakintasun izenien, eta orduan gure herrie dihue egun ematen, zetako ditzen euskeraz, hori banaka ikusten nahi geha. Jende arruntek zenbadak egin euskeri buruz ikusite nabarmentzen da, ez? Eta orduan, ze estrategi berdau? Berduna da, enteradilo mugun da biltzen abeitzet, pixkera enteratzen hasi, euskeri zer dan beste hizkuntzen ondun, eta zer ateatzi daken euskeri ezker, histori mugun, euskal histori mugun, oso guaile da, esatia, antzinakue bestia, pon, eta pon. Zertago gara jo, eta, bueno, dokumentala egiteko, ez? Kitxo, eta guaile geldiu, Guggenheim bezala, Guggenheim zertago gara jo. Diru ematen neurrien bai. Baina, uste arte dala hori? Ez jaunak, arte da gizarte egoki bat. Da hori, nahiko egokiak eule? Ni askotan esaten dut, haigean dakeun egin hau bakarri atatzen nahi bali magea, haigea desastre. Erratan hau, eski kontu honegin, hain itxuegea, Euskal Herrien, hain itxueg. Horda da, liburudanak, irakurri oso zein edo, me cago en sos. Pata zero. Venga, ondo edo bili. Aldo neurriten.